Gaixo, zer moduz? Ondo eta zu? Primeran, gaur plan izugarriarekin, eta? Mira, esokak lehenik eta behin ikagutu bestiaga gombidazteagatik. Noski, zuri guregan interesa edukitzagatik. Zer da ikatu besti edo hobeto izana nunga gaude zera hau. Bai, bueno, oraintxe Igartu Beiti baserri museo bat da. Eta, bueno, Igartu Beiti da 16. mendeko baserri bat, eta da nahiko baserri berezia, baserri dolare bat da. Honek zezen nahi du, baserriaren barrukaldean, daukagula dolare bat, prentsa antzeko bat, erabiltzen zana sagarra zukutzeko, eta gero sagar zuku hortatikan sagardoa lortzeko, bai, Euskal Herriko gure edari magiko hori, sagardoa. Orduan, Igartu Beiti esan dezakegu dela, pixka bat, sagardoren historia guzti horren hasiera pixka bat, ez? Orduan, da orain baserri hori museo bihurtuta, eta egiten duguna da, pixka bat, euskal kultura hori erakutsi, guregan interesa dauken guztiei, bai? Bizita obligatu bat egin diguzu, oso polita, baina aurrerabia da nola mantendu deltoken 16. mendeko baserri bat gaur egun arte, ez? Bai, egia da, egia da. Onera etortzen den bakoitza, Igartu Beiti da pixkat sorpresa beti da. Zerbait oso berezia, eta egia esan, lan asko eginda baita Igartu Beiti horrela mantentzeko, eta gaur egun ikusgai edukitzeko, bai, orduan, lan horri esker, egia da hemen daukagula beti preste bizita jasotzeko, bai, gaurkoa bezalakoa, eta egia da, baita, hemengo zuhaitz magiko hauek baita, urte askotan zehar aguantau dutela, eta mantendu dirala. Izan dugu zuere bai, hemen ikerketa asko egon dira, gauzak hobetu dituzuela irisgarritasuna jartzeko, baina niri asko gustatu izan zen nola gelditu diren hori egiten batez ere baserria zegoen bezala usteko, ez? Hori da, bai, esan dizudan bezala, 80. hamarkada aldean, Gipuzkoako Foru Aldundiak erosten du baserria, eta hor egiten da, ikerketa, induzketa eta berritze lan prozesu oso luzea, bai? Orduan hor uzten dute baserria 17. mendean egongo bazen bezala, eta 2001an ja irikitzen da museo bezala. Eta esan dizudan bezala, bai, egiten ditugu gure esfortzuak irisgarritasunean lantzeko. Bai, azkenen 16. mendeko baserri bat da, orduan garai hortan ezan oso irisgarria, baina saiatzen gara, irisgarritasun horretan urtero berrikuntzak egiten, iristeko, azkenen hau denontzako museo bat da. Eta nola jaso duzue gaiagotako informazioa nola bizitzen hemen zelan zuten. Esan bezala hor dago lan asko, bai, arkeologia arlotikan etorri ziren pertsona oso espezializatuak, gero historiatzaile asko ere eduki ditugu lagundu digutenak kontakizun hori betetzen, bai, eta oraindikan ere beti gaude ikertzen, hobetzeko edo ulertzeko pixka bat gehiago, garai hortako bizimoderi buruz, ez da erresa jakitea dena, baina hortan gaude beti azkenen. Sagardoa ere, keinu edo simbolo importante bada, baserri edo giro ondare honetan, ez? Bai, sagarrondoa lehen etorri garelekutikan, orain gainera iraien daude sagarrez bete, hain da usta berri garaia, eta egia da sagarrondoa baserrientzako eta Igartu Beitirentzako oso garrantzitsua zela. Azkenen sagarrondo hauetatikan lortzen da sagarra, justu orain gaude garaian sagar hori jasotzeko, eta urrian egiten da sagarraren prentxaketa. Orduan gaude ia, esango nuke, sagardo prozesu horren garai garrantzitsuenean orain. Baina, baserriak ere ez bakarrik irisgarritasunagatik
pasaditu bere eraikuntzak, ze baserriaren ez zen horren handia, gero handitu zuten, ez? Hori da, bai, orain dago 17. mendean egongo balitz bezala, baina baserria txikiago zen, bueno, hasiera baten esaten da etxola batean bizi zirela, bai, etxola txiki bat, juten dela haunditzen, bai? Eta baserria ja, baserri bezala 16. mendean, justo honeaino daukagun pareta hontaino zen, bai? Eta pixka bat txikitxoagoa. Baina ja, 17. mendean, artoa iristen da Ameriketatikan, orduan lehortegiak edo mandioak behar dituzte, eta Igartubetiren kasuan egin zen 4 aldetatikan baserria zabaldu, eta arrazoi nagusia zen, hemen daukagun mandioa eraikitzea. Eta zer da goiko hau? Hemen dauzkagu bi lehiatila magiko, bai? Bai. Hauek eramaten diguzte zuzenean barrukaldean daukagu sukaldea, Igartubetiko sukaldea, bai? Esan dugun bezala, sukaldea da suaren lekua. Orduan, hauek erabiltzen zian, pixka bate baita, ventilaziorako. Igartubetin sua hemen txeukiko genuen, baina ez daukagu tximiniarik. Orduan pixka bat dira lehiatilak eta pixka bat sukalde hori ventilatzeko edo da. Eta gainera, suan zegoen kasuela hori makina batekin mugitzen zuten maiondoga, eta komentatu dugu zenolako gaitasuna zuten garai horretan horlako tresnak inventatzeko, ez? Bai, komentatu dugu, pixkat, Igartubetin elektrizitatea ez daukagu, baina bai dauzkagula makina, puntuko teknologia, ez? Azkenen beraiek, garai hortan, 17. mendean ez dauzkaten gaur egun dauzkagun abantaila guzti batzuk, baina askotan hobeagoa da. Gu ja dana badaukagu, orduan ez dugu gehiegi pentsatzen behar ditugun gauzetan, baina garai honetan nola behar asko zeuzkaten eta behar horiek betetzeko, inventatzen zituzten tresna eta tramankulo oso bereziak. Eta gero eguna lanean pasatzen zuten, osea, aurregarria da, baserri batean bizitako familia batek bere bizitza lanean igarotzea, ez? Hori da, bai, azkenen baserri batean lan pila bat daude. Dago, landarekin eta nekazaritzarekin zerikusi dauzketen lan guztiak, animaliak, hauen zainketa eta hauengatikan sortzen dituzten elikagaiak, etxe bateko lan guztiak, bai, etxeko lanak, sukaldatu dana, gero liogintza, esan dugu baita baserritan lioa egiten zala oialetatikan, orduan beste lan estra bat, eta Igartubetin ere sagardoa. Orduan, urtaroaren arabera eta garai bakoitzaren arabera lan piloa zuzkaten. Orduan, baserrian gehiago egiten da bizitzeko lekutxo txiki bat daukate, baina lan egiteko beste guztia. Eta lehoa bakarrik emakumeak eta noiz eta gauetan, ez? Hori da, bai, liogintza normalen baserriko emakumeak egiten zuten, txikitatikan ematen zitzaien baratzen lekutxo bat lioa lantzeko, eta beraiek ziren arduradunak landare horretatikan lioaren oiala sortzeko. Eta normalean, egunean beste familiko kide guztiek bezala egiten zituzten beste lanak, eta gau partean normalen hor kandelaren argiarekin juten zian lioa lantzen. Zure gazpikoa zagairazi, zer gaiti zenuen? Nik hasieran turismo ikasi nuen, bai? Eta turismotikan beti joan naiz museoetara eta museoetan lan egitea gustatu zait, eta gero egin nuen hezkuntza museoetan ikasketa bat, eta horri gehien bat gustatzen zait, hori museoak erabiltzea hezkuntzarako eta ekintza desberdinak eta sortzeko. Museoak esan dezakegu hezkuntzaren parte dira, edo esan beharko lukete
Bai, guztiz, osea, ni hortan guztiz ados nago, uste dut azkenen museoak ekartzen dizkigutela ekarpen pila bat, eta beti eskolako kurrikulunarekin egin daiteke estra bat, bai, azkenen da aportazio gehiago eman, eta egia da museoak hezkuntzako parte direla guztiz. Hemen txangoak jasoko dituzue eskoletatiak eta ez. Bai, justo orain iraian egin dugu hezkuntza eskaintzaren bidalketa, eta ja hasi gara ikasturte guztirako erreserba jasotzen. Eta umeak nola agertzen dute hau, zer da hau beraientzat? Egia esan daude perfil desberdinak, badaude ume batzuk baserri bat ez dutela inoiz ikusi, orduan beraientzako hau da gauza oso berri bat, eta orduan egia da beti oso ondo hartzen dituztela hemen asaltzen dizkiogun gauzak, eta azkenen dia zure eguneroko gauzak, baina lehengoak eta gaur egune baita presente daudenak, azkenen da lehengo gauzak gaur eguneratzea. Eta gero badaude beste aur mota batzu, ja, baserria ezagutzen dutena, orduan etortzen dira, ja, gurekin partekatzera, ja, gehiago beraie dakitena, gu dakiguna, eta dana. Beti Euskal Herriko bizitak dituzue, edo kanpokoak ere. Kanpokoak ere, badauzkagu Katalunia aldeko eskola batzuk etortzen direla urtero, eta gero egia esan, geroz eta gehiago ari garela atzerritarren bizita jasotzen. Udara hontan izan dugu igoera izugarria, eta ari da jende asko etortzen, azkenen ikuste geroz eta gehiago nahi dugula jakin, juten garen leku horren kultura, ez? Orduan igartu beti horretarako da paregabea. Eta kanpoko jendea adibidez nola entregatzen da ezkio hanko isolatu baten dagoela baserri bat, eta nola entregatzen dira? Hor da, guk egiten dugun lan, eta bendikan lan oso potentea, saiatzen gara turismo bulego desberdinetara iristen, egin ditugu orain aurten egin dugu konbenio berri bat Bilboko turoperadore batekin, orduan ekartzen dizkigu astero, bisitari taldetxo bat, eta horiek izan daitezke normalen diadanak atzerritarrak dira. Orduan guk saiatzen gara iristen publiko desberdinetara, baina hor lan asko dago iristeko danoi. Zer izan da zuretzat igaro betian lan egitea? Niretzako aldaketa, nioin 2 urte daramatzat hemen, eta egia esan beti museo arloan ibili naiz, Legazpi Miranda lan egin nuen lan, gero Getariko Cristobal Valenciaga museoan egin nuen lan urte askoz, eta igartu beti izan da pixka bat txip aldaketa bat, baita etxetikan askoz ere gertuago nago, oso gertutxo nago, eta da nik uste lan egiteko beste forma bat, hemen nago natura zinguratuta, normalean lasaitasunez hartzen ditugu bisitak, jendea ia etxekoak bezala tratatzen ditugu, orduan egia da museoak eta bisitak beste forma batean ikustea da igartu beti. Bisitaz gain beste lan mota batzuk egingo dituzue, bulego lanak, eskaerak, imeiak. Hori da, bai. Guk normalen taldean gaude 3 lankide, eta egiten dugu jendea atenditu, bisitak egin, imeiak eta deiak hartu, baina gero baita sortzen dugu hezkuntza programa bat, komunikazioa ere eramaten dugu, baita urte guztiko plan eta ekintzak antolatzen ditugu, lan egiteko pila bat gauza gaude beti. Gero memoria antzekoak egin beharko dituzu, hau guztia komentatzen jendeak askotan pentsatzen badu museo bat ezaten dela bisita eta punto. Ez, asko dago, bai, memoriakin hori biltzen gara, eta normalen egiten ditugu 3 hilabetero, gero urteko memoria bat edukitzeko, eta hori biltzen gara, azkenen oso ondo datorkigu baita gure bisitaria ezagutzeko, egin ditugun ekintzen balorazio bat edukitzeko, baina horre baita lan asko dago, ez da bakarrikan bisiketak egitea, baizik eta etortzen den publiko hori saiatzen gara ezagutzen, egiten dugun ekintzak
ondo funtzionatu duten edo ez ikusi, eta beti gaude baita imaginatzen, beti gaude gauza berriak sortzen, ekintza berriak sortzen, orduan badago lan piloa. Gogoratzen zara zure igaitu betiko lehenengo egunaz. Lehenengo egunaz, bai, gogoratzen naiz, bai. Azaroan izan zen, nahiko eguraldi kaskarra egiten zuen, eta gara esan duen, nola gorri hemen, no? Naino artera, no? Baina bai, eta izan zen oso lasaia, bakun izan dana ikusten, baina bai, etxean bezala zentzut nintzen lehenengo momentutikan. Gira baten ikuspuntutik nolako era museo berri batean lan egiten hastea zergatik ez dakizu ia ezer eta gainera gira bat egin behar duzu beste hor badago informatu beharako. Asko, bai, hasieran da dana irakurri, beste lankideen bizitak ikusi, dana ikasi, baina, bueno, hori nik uste dut museo baten zaudenean beti dela, beti zaude ikasten, beti zaude gauza berriak ikertzen, orduan bai da lan, betirako lan bat, baina nahi asko gustatzen zait. Zer musika entzuten duzu? Hori galdera, ez duen espero, Ba, egia zan, nauket gusto musikal oso zabala, nahi musika gustatzen zait. Orduan, nire kotxera joten batzara jartzen baduzu diska dauket denetarikan. Orain adibidez, badago talde bat, asko gustatzen zaidala dela Arde Bogota. Ez dakit entzun duzu, baina gomendatzen dizut. Eta gero baita nire aitaren gatikan asko gustatzen zait lehenko rock estiloa. Rolling Stones, Dire Straits, olakoak asko gustatzen zaizkit. Eta gero baita gaur egungo edozein abesti, baita dantzatzekoak direnak, baita gustatzen zaizkit. Igatu betxeatik kanpo, suposatzen eduzula denbora asko, eukiko zuge denbora lebean, baina gelditzen zaizun denbora lagu horretak zentzu dira zure zaletasunak. Bale, nahi asko gustatzen zait bidaiatzea, bai? Ez da beharrezkoa oso urruti joatea, baina gustatzen zait asko bidaiatzea nire denbora librean eta museoak ikustea. Naiz oso museo zalea, orduan, juten den zen lekura museoak ikusten ditut. Eta gero bestalde, irakurtzea oso gustoko daukate baita, eta lagunekin partekatzea denbora eta familiarekin. Azoken gadoga bukatzeko gizakiak gehanean bizitza oso polita da museoak ere bai, baina guk ere gure kezkak ditugu normalariak bezala zentzuk izan daitezke loa kentzen dizuten mamore. Galdera oso ona. Ba, bueno, kezkak, beti, ni oindela urte batzuk, gaixotasun bat nuela esan zidaten, bai, eta kirofanoan sartu nintzen egun baten, hola, sorpresa, ziaia. Orduan, nire kezkatako bat beti da osasuna, bai, gehien bat beldur hori geratu zaitelako, eta ez nigatikan bakarri, baizik eta hor konturatzen zadelako, besten zure maite dituzun pertsona horiei baita zerbait gertatu egun batean gaizki jarri daitezkela. Orduan, kezka hori izan daike nire maite ditudan pertsona horien osasuna, eta gero ez dakit, batzutan baita naiz nahiko nerviosa. Lanean zerbait berria badauket, edo hurrengo egunean bisita berezi bat, horre baita, batzutan loak entzen dit, baina gero super ondo ateratzen dut, esaten dut zergatikan, ez dut ondo lo egin. Aizukotan, gezukatzen gara alkohol. Batzutan, bai, alkohol berrik. Izatik, mila esker momentu hau eta gita hau eta egun hau oparitzea gaitz. Zuri, eskerrik asko. Oso guztua egonaz. Posten naiz.
eskertzen da. Zuri, eskerrik asko. Bizarreko diego, agur bat, gure ikusi. Vale. Agur. Esango diogu igartu behitira etortzeko, Hola, etorri. Agur. eskerrik asko.